Jota. Kaixo neskamuntio, egen, barkatu baina, momentu txar batean harrapatu naiz. Janaria prestatzen naiz eta lilistak egin zaizkit eta tortilla buelta materakoan, lurrera eroizu, baina ez mikrofono urrun jarri. Zuek ni baino trebeagoak zaretela. Eta orain mertxe etendika atozte. Zi mertxe naiz. Nire izen handika da eta mertxe den duen artean. Kuku, ni kuku erlojo naiz. Erlojo jotzen duen bakoitzena bestito bat egiten. Ni Rodolfo bat naiz pipi eta dagoen kuku erlojuarekin jolas egiten pipi. Agurri izan azue, kantari ospetsua. Eta ni, banana belez naiz, telebisten aterako naiz zegoean, agurrekin. Ring, ring. Ring, ring. Pipi ireki itzazu begiak mertxe, ernazazu zapatu pipi. Orain ere nurean zaude. Nortia beste jaibileak, ia zeiarik gabe nagota pipi. Eta korako nurizatu zure zizlak. Hori errazara torri orko gitarteko amate, badira zu berea da entartuko naiz pipi.
Zutan sartzen naizenean, loreak urreztatzen ditudanean, latuak ikustera baten naizenean, gustatzen naiz beti. Eskerrik asko, bai, eskerrik asko, mila esker. Une batetik bestera, Lucia dizkidiok banana belen duzu hemen kantari, bere hotz atseginarekin alaituko gaituzte. Ondorengo abestiak nire txakurari eskaintzen dio. Gaur bere urtebetetzea da. Gabetiko loreak baino, ederagoa zarelako, maite zaitugu. Korrika tximista bezain azkar zarelako, maite zaitugu, maite zaitugu. Kuku, gaueko amaketo gelditu dira, telebistaren egitea afaretarela. Kuku. Kargatu naiz, pipi, kargatu naiz. Ontzia jasoko ditut, pipi, ontzia jasoko ditut. Eta orain zer egingo dut, pipi, eta orain zer egingo dut, pipi. Kanala zaura, ezazu gure momentuko gara bestela. Baina nola kanala aldatu behar dituzte. Ez gaituzu ikusi nahi ara, zuen programa oso espergarria da. Ikusteko uste duzu. Ene, hau porrota telebista, bidaliko gaituzte. Lanik gabe geratuko gara. Ez zaitezte bezkaitari gure etxera etortzen
lagunak, gaur programa berezia eskainiko diguzuegu.